Gaurkoan Txorimaloak soinu taldearen egoitzara gerturatu gara, izan ere Gabonen atarian gauden honetan, pixka bat musika eta dantzarako aitzakia jartzen duten horien gara jona izan dugu, eta kasu honetan Garbine etxe nagusia Oiartzabal dugu kameraren aurrean pixka bat taldearen gaurkotasuna, iragana eta etorkizuna errepasatzeko. Beraz, lehenik eta behin Garbine konta iguzu. 3 hamarkada baina gehiagoko ibilbidea duzuek zuek Txorimaloak soinu taldean. Ez da erresa esaten ez? Bueno, suertia izan dugu taldean, orduan erresa izan da. 3 ez, laugarrenagoa, aurren urtean 40. 40 urte ingo dugu hasi ginala. Eta beti izan dugu suertia, jende jatorra, jende langilea, jende oso, ez dakit, implikatuak tokatu zezigula. Torri dala, ez taldea, eta orduan niretzat oso erresa izan da beti, aurre egitea. Horixe da, esan dezakegu beraz, trekitixa eta panderoarekiko zaletasuna ez dela galtzen, ez? Hasiera batean akordeoiekin hasi ginen. Gero, enaiz goatzen orain dela 21 urterola, karo, moda aldatu intzan, trekitixa hasi izan sartzen. Eta orduan gu ere aldatu ginen. Poliki juntzan trekitixa sartu eta akordeoia pixka baztertzen. Hori da, eta konta iguzu, 2025 urtea amaitzear gaude, pixka bat ze balorazio egiten duzu zuek aurtengo urteaz edo nola joan zaizue? Aurrengo urtea, beste bezalaxe, primeran. Oso ondo, oso girona, eta proiektu polita eta potentziak inoain urtean bukaerarako. Hori da. Egin dugun bat izan du da gau beltza, izan du daulaneko potentzia eta oso polita, landetxan egin dugu, berria bezala. Eta gero, urtean zehar, egiten duguna Euskal Jira, auzotako jaitan, Euskararen eguna, eta Euskararen eguna dela eta orain, landetxan daukagu, azaroak 30 daukagu beste egun potentxe bat. Emanaldia ditugu, eta gero, kantu bazkari bat antolatu dugu. Eta konta iguzue, pixka bat, nolako taldea duzue gaur egun, ez dakit ikasleak bakarrik aurrak ote diren, helduentzako klaseak dituzuen eta, pixka bat zein da? Denetik daukagu. Txiki-txikitik hasi, urtetik hasi, urte bat dugu urte batekoa. Eta tailer txikiak ditugu. Eta gero helduak, ez dakit zer adinekoa dian. Helduenak denetik daukagu. Eta gutxi gora beraz, zenbat zarete? 30 bat ola. Bale. Igual geixo, gutxi gora bera 30 bat. Eta aipatu behar dugu, zuek kalean bai programara txikitutako elkarte bat zaretela, beraz bai euskara eta bai euskal kultura zabaltzeko eta sustatutako elkarteetako bat zaretela, ez azken finean garrantzitsua izango da hau hirian. Bai, nik uste dut, Irun batian behintzat lana, kriston lana dago egiteko. Egiteko egin beharra eta, bai. Eta konta iguzu, pixka bat orain urtea amaierara begira jarriko gara, zeintzuk dira Gabonetan zehar izango dituzuen hitzorduak, hau da, abenduan eta urtarriak? Gabonetan zean, lehenengoa daukagu San Tomas egunean, urtero egiten den emanaldia Moskun, hor parte hartuko dugu, eta gero beste potentsi bat daukaguna da abenduak 23an, izango dela Olentzio eta Mari Domingin etorreran, hor ere parte hartuko dugu, eta antolakuntzan gabiltza, ekate, beki egotxi, eta ez dakit baten bat aztutzen duten, beste elkartekin batea. Eta bai hor parte hartuko dute Irungo dantza talde guztiak eta musika talde guztiak. Hori potentxe izango da bai. Hori da, konta iguzu pixka bat ikusten dugu urtero hitzordu berdinetan mugitzen zaretela, ez da berdinena inguruan gauza berdintxoak anteratzen dituzela. Imaginatzen dut honek prestaketak errestuko dituela, ez da? Ez dakiz esan, antzekoa dira, baina adibidez Olentzio eta Mari Domingin etorreran aurten dena ezberdin izango da. Musika berria da, dantza berria da, eta hoi potentzia da, orduan hor lan asko daukagu. Gau beltzare berria izan dugu, hain ospatu duguna, eta hor ere dena, pixkat ikerketa pixka, eta ber nola egin, nola ikentzan, garai batian, eta musika berria ere asmatu dugu, eta lana beti dago. Imaginatzen dut orain Gabonen inguruan, Gabonetako errepertorioa plazaratuko duzuela batez ere, ez? Ez, betiko birilketak eta kalejirak eta ez dugu Gabonetako berexik ezer egiten. Bale. Eta konta iguzu, nola da taldeak kudeatzea aipatu duzu adin desberdinetako jendea duzuela bertan, ez da erraxa izango, ez? Taldetan antolatzen zarete adinaren arabera, baiaren arabera edo nola prestatzen zarete? Adinan arabera. Adina eta, batez ere adina. Bikain, eta elkarrez... Eta gero egiten duguna da, denak batian.
txiki-txikiak eta helduak denak batian parte hartzen dugu alde guztietan. Horixe da, eta ja amaitzeko konta iguzu, pixka bat, zeintzuk dira bat taldearen erronkak edo pixka bat etorkizunera nola begiratzen duzu Txorimaloak taldetik? Ai, ez dakit, nire erronka bakarra da orain arte bezala familia bat izatea. Hoi da nire erronka importanteena momentu honetan. Ze beti izan gea familia bat, hasieratik, eta nik uste dut gaur egun ere ala jarraitzen dugula, eta nire erronka handiena hoi da, familia bat izaten jarraitzea, ez talde bat bakarra. Bikain, esandako guztiarekin geldituko gara, Garbiñe, mila esker atenditzagatik eta kontatutako guztiangatik. Bale, zuei, eskerrik asko.